Nik uste ja uretatik atea ginen da bakoitzak bere etxen estropa ikusizun momentun, hor izan gala gehiago konstiente, bueno, lortutakoaz, ateatako diferentziaz da, eta bueno, nik uste te bain dekan pixkate sinisteak osta ez daigula, ze ba, hori okin nahiz eta txanda ezberdinen egon asko estutu zian gauzak, asko sufritu behar izan genuen ateatako alde kateatzeko, hor du nik uste oso balorazio positiboa indeula, nik pertsonalkire bai, da talde nitzein danakine bai, hor duen ba, aspekturtan oso kontentu da lasai indako lanakin. Bueno, nik uste te taldeen lasaitasuna da, hola, giroa beti bezala ona izaten jarraitzeu, tensio puntu bat dago, azkenen kontxa dalako, da bueno, ba, taldeko urdurinak ebai ateatzeitu ebaien urduritasun horiek ba, gehiago azaleratu, baina nik uste lasaitasuna da hola, lan egiteko gogo asko da hola, urte guztin zehar bezala, azkenen garaipenek ez diguela, ez dakit pixkat, norantza galtzeain, baizik eta astelenen lanen hasi, astea landu, da gogo askokin igandeako, baina bueno, humiltasunez, lasaitasunez, da giro honen gabiltza lanen igandeako urte guztin zehar bezala. A ber, lasaitasun puntu txiki bat emateu, baina ez konfiantza, azkenen bakigu kontxa dela, eta azkenen kronoa zerotik astea, estropadaro bezala, gugure lan aitea atea behar deu, albaldin badeu tarte kaunditzea, bestela mantentzea, eta beste batzuk tartea sartze baldin badeu ba, alik eta gutxina izatea. Orduan, bueno, nik uste tankak lurren dauzkeula, oso konstiente gehala danak maia oso saltu baten gaudela. Orduan, nik uste tigandei behida, gure helburua dela pues, guain arte bestela lanen lasaitea, gure arraunkera hartzea, eta gehien bat disfrutatzea. Azkenen nik uste demoraldi bukara honetan bestentzako egin ala arraunen da ez gutzako, eta pixka gure esentzia galdu genula, da nik uste ostegunetikan bai iganden da berriz berreskuratu deula bagu geana, arraunketan geana, eta nik uste horri jarraitu behar diola ba, demoraldiai ba, brotxe polit bat jartzeko. Eta nik uste ba, apostoi jarri zanenea da naira gazte genuen, ba, presio estrat jarri geniola gure buruai, da demostratu nahi geniola munduai, bai benga, dana irabazten saiatuko gehala. Eta nik uste gehiago ginala pentsatzen, ea ber, kanpotik gantzai pentsatzeuen, gu geu barrutik kan pentsatze duena baino. Eta azken bi hiru astetan nik uste arraunkeran, da taldean lasaitasun hortan, ba, presio puntu hori jarri genula, da gure izate hori bai pixka galdu genula. Punto inflexio bat egon zen, da esan zuen. Berriz hasi behar dugu gutzako arraunen, gutzako disfrutatzen, da horri eutxi. Da nik uste azken txampantan hori indeula, da oso kontentu gara dela aspektu hortan. Oain arteko balorazioa, eske amarretik gorakoa dela esango nuke. Nik uste ez da ametxetan ez genuela olako ez imaginatzen. Ni goatzen ez txikia nintzenen, bateleren garaipen horiekin amestuen nula, eta bia, oain nun nago, noa iritsi nahi zen, da ze sorte dauketen taldea aukitzeaz ez da. Kontxa irabaziko ez bali mazan, bakiturrengo gunean kristo petxuko minaukiko nula eta esango nula nola da posible eta nahi irabazita hau galtzea. Baina gero denboakine konstiente izango ginean indeuna oso zaila dela eta eman bar zaion balio eman bar zaiola, ze honetan ikustet errepikatzea oso zaila izango dela.